Ongi etorriak Laudioko jaietako txupinazoaren zuzenekora, dakizuenez, Aiaraldea komunikabidetik, zuzeneko konexioak eta emisioa egiten ari gara, eta datozen egunetan ere bai, Laudioko, Amurrio, Arrankudiaga, Okondo, zenbeste herrietako jaien jarraipen berezia izango duzue bai webunan eta baita sare sozialetan ere formatu anitzetan beti bezala. Eta gaurko formatua, herriko plaza izango dugu eszenatoki nagusia ikusten duzuen bezala, 12 laurden gutxi dira uneotan, 15 minutu baino ez dira falta, Laudioko jaietako zuziria eta festa pizteko eta dagoeneko jendea gerturatzen hasi da, bai arkupetara eta baita udaletzeko balkoi eta barruko aretora ere ikusi ditugu zelan jaietan ohikoak diren bezala, jai euskaldunak aldarrikatzeko Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilukoek zelan haien pusikak prest dituzten, era berean aurten eraso matxistak salatzeko, mugimendu feministaren protokoloarekin batera Laudioko udalak ere bere baliabideak eskaini dituen, horien artean 24 orduko zerbitzuarekin arreta psikologikorako telefonoa dago eta mugimendu feministak bere aldetik ere bai, koordinatuta beti ere bai Txosna Batzorde, Jaiko Herria eta beste eragilekin batera, Instagramen bidez salaketarako deia egin du eta labur.eus ez isildu esteka edo helbidearen bitartez ere bai, egune hauetan, jai espazioetan eta herrigunean edo ezein ordutan gertatzen diren eraso eta jarrera matxista guzti horiek salatzeko mezua eta deia nola luzatu duten. Laudioko jaiei dagokienean zer atzo izan zen pregoiaren irakurketa, aurtengoan gainera, omenduen artean Laudioko gaiteroak ditugu, Laudioko goizeko kale jiretan eta hainbat urtetan herrigunean kale giroa edo jai giroa animatzeaz arduratu diren hirukotea eta bestalde batetik itzelak kuadriakoak izango dira urtengo omenduak, txupina pizteko arduradunak eta oraindik txupina ez dugu ikusten, baina barruan da dena urduritasuna, jai gozea, jai egarria, somatzen da bai eragile norbanako eta ordezkari ezberdinen aldetik. Gaur goizetik mugimendua izan da nagusi herrian, alde batetik klasikoa den margo lehiaketa egon delako eta ondorioz herriko txoko ezberdinetan margolariak ikusi ditugu, herriko gune berezi edo beraien begitara ederrak diren horiek margo bidez koloreztatzen. Horren ostean herri gozaria egin dute, Baldarrakeko Harriakoen eskutik Alberto Azero plazan, Beldur Barik gunea ere bai martxan dago 11:30 aurrera eta hemendik aurrera batukadak, txupinazoa, aparfesta, fanfarreak, txosen irekiera, erromeriak, diskofestak, jaialdiak Laudioko parkeko Popeia gunean, eskitaula eta txorizo pilak guztia ez baita ekintzak eta jan eta edatea indarrak berreskuratzeko ere tarteak eta guneak behar izaten dira eta guzti horietaz arduratzen dira jai herrikoien alde antolatzen gau eta egun eta azken asteetan buru belarri aritu diren bai jaiak koordinakundea, zuziri jai batzordea, Txosna batzordea eta Laudioko kultur eta jai eragile guzti horiek. Kontzertuei dagokienean erromeriak izango dira gaur nagusi, diskofestak, Pablo Likido, DJ Ruba, antzeslanak, pausa antzeslan egongo da 7 esate baterako, Formula 5 taldearen kontzertua, Kerbeltz erromeria, Zezen Zuzkoa eta 2024an gaude ere, 70garren, 80garren eta 80garren hamarkadako musikarekin DJen emanaldia ere izango da, beraz adin eta hamarkada guztietarako tartea izango dugu urtengo txupinazo egunan ere. Dakizuenez Laudioko jaiek bitzanpa izaten dituzte, 15etik 17 izaten da lehenbizikoa, txupinazo eguna, San Roke eguna eta 17 larunbata bera, eta bigarren txanpa batean, urrengo asteazkenetik aurrera, 21etik 25era, berakatz eguna, kuadrien eguna, baserritarre eguna, odoloste eguna eta kofradena izango dugu, beraz, egun berezi asko, ekitaldi ugari, mezu, ekimen, kolore, kuadrilla, jantzi ugari ere bai, eta denak gozatzeko prest. Eta 12 gutxi, goka 10 minuturen faltan gauden honetan, gozatzeko prest dagoen beste bat, Ainiz Gaztaka dugu, Laudioko alkateak, kaixo Ainiz ezen modu? Egunon, oso ondo, oso pozik. Oso pozik eta urduri ere bai? Pila bat, oso urduri. Iaz baino gehiago inkluso, bai.
badute Laudioko jaiek eta txupinazo egunak olako zerbait ez, jaien hasiera izaten da, eta ez dakizu nolako bilakara izango duen, dena prest dago, baina zertarako prestatu behar da Laudio egun hauetan. Bueno, kriston parranda egingo dugu egun hauetan, gozatuko dugu euskaraz, gozatuko dugu inolako espero dut erasorik gabe, baina egia da, pertsonalki egun hau nire ustez igual, alkate bezala urteko egunik politena da, orduan gaur, oso pozik eta oso urduri eta bizitzeko pila gogorekin. 12etan hasiko dira Laudioko jaiak txupinazo jaurtiketarekin, uraren kalegira ohikoa izango da. Kaleetan barrena, herria lehertuta ikusten da dagoeneko jendeak, kuadriak, argazkiak ateratzen, jaien hasiera hau oroitzapenean hiltzatzen, aurtengo eguna hauetarako, hain zein da zure plana? Bueno, egia esan, ez dizut esango 24 orduak, baina egotea kalean, egitea txandak, egotea alik eta ekildaraldi gehienetan disfrutatzeko, eta ondo pasatzeko, eta jendearekin egotera. Laudioko udalean azkenengo asteak hilabeteak gogorrak izango ziren jaiak prestaketzeak badaukalako ardura berezi bat, aurten pauso ugari eman izan dira, horien artean dago ere eraso matxistak salatzeko protokolo koordinatua, udalak jarritako telefonoa 24 orduz, zentzu horretan zein da udaleko ordezkari nagusi bezala, zabaldu nahiko zenuken mezua. Behin eta berriz esaten duguna, inolako erasorik ez egotea gaurko egunen eta aurrengo egunetan, eta egotekotan telefono bat dagoela eta gure artean ere babestu dezakegula, geure buruak. Hortze mezua gogoratzearena, hasi baino ez direla egingo. Laudioko jaiak bitzanpa izango ditugula eta iniz ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, gozatu Laudioko jai hauetaz eta... Berdin, gozatu zuek ere bai. Entzun dituzue, Ainiz Gaztaka Laudioko alkatearen hitzak, 12ak amargutzi diren honetan, zelan kuadriak hurbiltzen ari diren erraldoiak, eta Terentzio eta Tomasare hortze haien tokia hartuta daude dagoeneko, jai kuadria historikoak, ohikoan bezala, hortze daude ere bai, musika, dantza eta guzti bezarka artean elkarra gurtzen, eta Laudioko 2024ko jai hauei kaixo esateko asmotan. Eta balkoian ditugun beste protagonista batzuk, itzelak kuadriakoak dira, aurten beraiek izango dira txupina pizteko arduradunak, urte muga bete dutelako, hain zuzen ere, 84an sortu zen jai kuadrilla, eta 84tik 2024 honetara 30 urte pasatu dira, belaunaldi aldaketak ere ikusten ditugu, adin guztietako lagunak biltzen dituztelako, jai kuadrien artean, eta ziurrenik galdetuko bagenie, urduri dauela esango liguke eta urduri egon arren gurekin hitz egiteko ere eta artea hartu hemen ditugu itzelak kuadriakeko batzuk, kaixo zen modu? Oso ondo, oso urduri, momentu honetan. Momentu honetan urduri zergatik zaudete, konta iguzue, aialaldeari kontatu. Berria da, behin bakarrik biziko dugunan ikuste, beraz ez dakit gogotsu, urduri eta dana ondo ateratzeko gogoekin behintzat. 30 urte bete ditu itzelak kuadriak, Zapietan 84. urtea gartzen du, urte asko dira kaleetan, zein da zuen ekintzarik gogokoena edo, zer nabarmenduko zenuke denbora guzti honetan Laudioko jaien bilakaeraz? Hasiera baten hasi ginen karaokearekin jarraitzen dugu, eta orain, Orain elektrotxaranga bat antolatzen dugu, baserritar egunean, eta, kaleko, ez dakit, kaleak alaitzen, musikaz eta gozatzen. Hori da, gozatzeko 11 ekintza egoten dira jai kuadria antolatuta, beste eragile batzuk ere baditugu, txosna batzordea kasu, baina egia da berezia dela, eta egian, aipatzeko modukoa dela Laudion jai kuadriek egiten duten lan guztia, egunero kuadria ezberdinek ekintzak antolatzen dituztelako. Zelako txama edo zelako erantzunkizuna edo zelako aukera da jai kuadria batentzako festak antolatu eta ekarpen hori egin ahal izatea, ohitura hori egotea errotuta herrian. Hasiera baten, ni egia esan da orain ez duela parte asko hartzen, ni badaramaia 30 urte jantzia eramaten, eta baino egia da lantaldea egin behar dela eta partizipazioa behar dela kuadrilla osokoa, azkenean ekintzak egiten dira, baino ekintzaren atzean badago lan handia eta dena prestatzeko eta gaur egunean dena disfrutatu ahal izateko behar ditugu hori guztion lana egitea eta taldeka egitea. 30 urte hauetan jantzia ez, ekintzak bai aldatu dira, aipatu duzu ezelan karakoe batekin hasi eta gaur egun elektrotxaranga formatura egin duzuen jauzi,
jaietako berezte bereizgarri bat kuadriena bada pankarta, ez? Urtero jai kuadrie pankarta egiten dutela. Zenbateko lana da kuadria batentzako jaiak prestatzea? Bueno, nahikotxo, azkenean urte osoa eramaten dugu horrelako jaiak prestatzeko, ez ditugu bakarri San Rokeak prestatzen, baizik eta ere San Pedroak, Inauteriak, beraz, nik uste hilabete egiten dugula batzarra eta dana lotuta izaten saiatzen gara, ez da lan makala ere, baina, bueno, voluntarioki egiten dugu, jaietaz gozatzea gustatzen zaigu, eta horrela jarraituko dugu bitartean. Ondo, horrela jarraitzea opa dizuegu guk ere, 5 minutu falta dira Laudioko jaiak hartzeko, lan eta ardura handia duzu, hor txupina jarri dutena dagoeneko piztea, beraz, zenmezu nahi duzue itzelake kuadriaren partetik Laudioko 2024ko jai hasiera honetarako. Denok respetuz disfrutatzea jai hauetan, eta oso ondo pasatzea, eta gora itzelak eta gora Laudioko jaiak. Ez dago gehiago gehitzerik, errespetuz bizitzea eta gozatzera etorri garela erakutsi beharko dugu eta inolako ezusterik ez egurtea ere. Oso ondo, hitz horiekin geratuko gara, eskerrik asko itzelak taldekoi gurekin egoteko tartea hartzeagatik eta gozatu zuen momentua. Ez da gutxiagorako, izan ere, batuka da prest daude, jaia eta herria lehertzeko, plaza lepo betetzen hasi da, 5 minuturen faltan eta eguzkia ere atera zaigu. Lehenengo izpiak beraz, aurki ikusiko ditugu, jaiei dagokienean, eta zarata nagusi, aldarriak dira nagusi, udaletxeko balkoi honetatik argi ikusi daiteken ez, ikusten dira ez, Palestinaren aldeko keinuak, jaiak errespetuz, eta, eraso matxistak salatzeko deiak, jai euskaldunen aldeko mezuak, ondo etorri San Roketara, eta lehenengo hitza euskaraz egiteko gogorazpena eta ohartarazpen hori ere, mendiak aske nahi dituztela ere bai aldarrikatzeko ikusi ditugu hainbat mezu beraz bakoitzak bere esparrutik jaiak bizitzeko prest dagoela Laudio dirudi. Balkoira hurbildu diren beste batzuk ere udaletzeko ordezkariak dira, zinegotziak, eragile politikako kideak, jaietako bestelako ordezkariak, komunikabideak, denentzako tokirik ez dago, baina egia da, gune privilegiatu honetatik ikusten den irudia, anitza, koloretzua eta minutu gutxiren buruan lehertzeko prest dagoen herri eta festa batzuen hasierana dela. Urtero, itzelak bezala 30 urte ez, baina txupinazoaren ezaugarri handietako bat kale jira izaten da, batukarekin ikusten ditugu jai kuadriak norbere pankartarekin, zelan ari diren sartzen Batzalarrin kaletik herriko plazara, jai kuadriak geroz eta gehiago direla ere gogorazi beharko genuke eta bakoitzak bere jantzi, bere koloreekin nola egitaraua gorpuzten bihar duten. Urrengo 8 egune horietan, 15-tik 17 eta 22-tik 25-erako tarte horietan, Laudioko jaiak ekintza eta adin guztietarako eskaintza izan dezaten. Beraz, egitza hauek izan da, ainubeak, zoroak, bazapiztiak, azkenak, kolokan, hortza ikusten ditugu, zelan kolokan behintzat jaiak ez daudela erakusteko, batzuk ezertzen, besteak saltoka lehertzeko prest, eta esan dakoa, 5 minutu baino gutxiago falta diren honetan, bakoitzak bere tokia hartu nahi du, bere tokitik edo, pantailaren bestaldean zaudeten guztiak zaudeten tokietatik ere bai, Laudioko jaiak modu batean edo bestean bizitzeko. Egitarau eri repaso azkar bat egingo diogu, 12-tatik aurrera zer gertatuko den bizi-bizi esateko, orain kale jira, uraren eskaera kaletan barrena, ordu batetan DJ eta Parraren festa Zumalakarrekin, txosen ireki eta ere bai, erromeria iratzar taldearekin txosnagunean, disko festa 70 eta 80 hamarkadetako musikarekin, talo eta txosna lagun, Hotel Ruido taldearen kontzertua eguerdiko 3:00, ordu berean parkean Kaosin Pompeia Urbekotxaren eskutik, Partikarro kale jira aparrezko kainoiarekin herriko erdigunetik jai kuadria historikoen eskutik 4:00, eta gero klasikoak diren ekintzak ere eski taula, chorizo piljana, Pablo Likidiren kontzertua, DJ Ruba, Zubiko Malekoian, pausa antzesgana Lamuza plazan, Formula 5 taldearen kontzertua eta ja gau aldera, erromeria Kerbel taldearekin, zezenzuzkoa, DJ-ak, eta, horretariko ekintzak, kontzertu nagusiak ere izango ditugu, kontzertu berezi ugari bai daude programatuta, horien artean izango ditugu Zetakekoak, Nakarrekoak,
Laudioko jai egitarauan edo aiaraldea.eusen izango duzue eskura, eta ikusgai hurrengo ekintza eta egun bakoitzerako dagoen eskaintza zehatza. Bien bitartean, jendea dantzan, 12 kanpaia jotzen duenean, zuziria pizteko prest itzelak kuadrilla, gaita joleak ere bai aurtengo pregoilariak hitz ezeteko prest, eta orain beraien hitzekin utziko zaituztegu, haien umena baita itzelak kuadrillakoak dituzue orain, haien 30. urte muga ospatzen. Hortze, errespedurako deia gora Laudioko jaiak horrinakundeari aipua, eta orain bai, kolorez ari da betetzen, jaiak azter daude, zuziria ere jaurti berri dute, eta hasi dira 2024ko Laudioko jaiak. Entzuten dituzuenak Laudioko gaita joleak dira, aurtengo pregoilariak, Amarreko lana urtetan egin duten hirukotea, eta ezin zuten bezala egin Laudioko jaien hasiera bat, gaita jotzen ez baldin bada. Eta guraldetik besterik ez, hau izan da Laudioko jaietako Txupinazoren zuzenekoa, gogoratu informazio guztia, irudiak, argazkiak, agendak, ekitaldi guztien berri, aiaraldea.eus webgunean topatuko duzuela, eta baita aiaraldeako sare sozialetan ere.